Egun ondan hori, Andres Isasi Musika Eskolako maiatzeko artezkari batzordari hasiera emango dutzagu. Lehenengo puntuen 2024ko martxoaren 20an izandako batzarraren akta honesteko proposamena dekogu. Ez dakit honen inguruen ezer esateri dekogun, ez badau, hau batez onartutzat emango genduke. Ez dago, hau batez onartuta. Urrengo puntu izango litzateke zuzendaritzaren 3 hileko txostena bete beharrak ordaintzeko legezko betarazpenari buruz, lehenengo 2024ko lehenengo 3 hilabetekoa. Txostena deialdiagaz batera joan jatzue, eta txosten honetan ondorioztatzen dena da, musika eskolako ordainketen 100% lege epe barruan egin direla. Epe barruan ordaindutako fakturen 100% erregistro dataren ondorengo 30 eguneko epearen barruan onartu direla, eta Andres Isasi Musika Eskolaren ordaintzeko batezbesteko aldia, aztertutako aldian 14,12 egunekoa, 9,78 eta 6,44 egunekoa izan dela urren urtarrila, otsaila eta martxoan. Eta 2024ko lehenengo hiruhileko ordaintzeko batezbesteko aldi globala 10,12 egunekoa izan dela. Beraz, behin fakturak helduta, bizkorre onartu eta ordaintzen duguzela adierazten dau txosten honek. Honen inguruan ezer esaterik badago, ez badago, urrengo puntura joango naz. Getxoko udalari igotzea kontu orokorraren sartezteko Andres Isasi Musika Eskolako 2023ko urteko kontuan. Deialdiagaz batera joan jatzue udalaren kontu orokorrean igotzeko txosten osoa. Ez dakit honen debatea eta barre gero dagokion esparruan egongo da. Ez dakit ezer esateri daukazue, kontabilitate hutsa da. Ez dakit ezer esateri daukazuen. Ez badago, bozketara pasatuko gara. Aldeko botuak, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialista, abstentzioak, gainontzekoak, Alderdi Popularra, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Horrengo puntua, presidente Andrearen informazioa izango litzateke, 2024 kurtsoko matrikulazioak eta musika eskolaren ekitateak. Matrikulazioan, ontxe gauz matrikulazioa momentuen, aurten lehenengo egindana izan da matrikula proposamen bat familiei edo ikaslei lehenengo egin da, hau da, guk proposatu dutzagu, bere ibilbide logikoan, itinerarioan, izango litzateken matrikulazio proposamena. Orduan, honetan, eurak prozedura osoa egin beharrean, egin behar izan daben gauza bakarra izan da onartu edo ez onartu. Eta ez onartzekotan, egin gura dabena adierazi. Honek suposatu dau, familientzako, ikaslentzako, matrikulazio prozedura asko errestu dela, eta pausu bakar baten matrikulatuta geratzen zirela, behin onartuta matrikulazio proposamena. Eta esan garrera daukagu, honetan, ikasleen 85%ak barreztatu dauela bere matrikula, beraz, 95. Eta, lehenengo musika tresna aukeratu beharrebenei, 7 urtekoak, imeia bialdu eake, plazen kopurua eskainiz eta aukeraketa egin dagien. Eta, badakizue, egiten jakela da, proposamena dago, instrumentuen proposamena, eta gero eurek egin behar dabela, lehenengo euren proposamena, lehenengo eskaria zein da, 2. eta 3. Eta horren arabera, musika eskolak egotzi egiten dutzu, dagokione instrumentua. Eta maiatzaren 9an, sosketa egin zan, plaza nahikorik ez egoan instrumentu horretan edo sosketa behar izan da egoan, momentu horretan egizan sosketa, maiatzaren 9an, eta dena daukagu egotzita. Lehenengoak batzuk hartu dabe euren lehenengo aukera, eta beste kasu batzutan hartu dabe euren 2. aukerako instrumentua. Eta momentu honetan, kanpoko matrikulazioa gazgagoz, epea zabalik dago, maiatzaren 31 arte, eta horreikoiko dugu ikasle barrientzako aukera. Eta momentu honetan, hasi gara aplikazio barri bat jartzen musika eskolan,
apurkan implantetan joango garana, eta espero duguna ja datorren kurso hasierarako martxan egotea. Aplikazio hau ohiko eskolatan erabiltzen den aplikazio mota bat da, inika, hain zuzen be, eta honetan ikasleek eukiko dabe euren kursogaz edo matrikulagaz edo euren informazio guztia hor eukiko dabe eskuragarri, eta edozein momentutan mobilean kontrolatzeko edo informatzeko aukera eukiko dabe. Abizuak botatzeko hor geratuko dira zentralizatuta, beraz, komunikaziorako oso baliagarria izango den aplikazio eukiko dugu. Beraz, ointze gauze implantetan apurkan, eta espero dugu ikasle, irakasle eta langilontzako onuragarria izatea. Eta musika eskolako ekitaldiak. Honen inguruan preguntarik edo badeko zue? Horrengora paso baino hau? Ez. Deialdiagaz batera joan jatzue informazioa, eta hor deko zuez, apirila eta ekaina bitarteko programazioa. Hornetan nukiko duzuez, ohiko lez, kontzertu didaktikoak, ikasleen entzunaldiak, eta beste publiko batzuei zuzendutako ekitaldiak. Trimestre honetan, ohikoa da moduan, kurso amaierako ekitaldiak behukiko duguz, kursoaren amaieragaz bat egiten. Beraz, ez dakite pregunterik edo daukazue, puntu honetan. Bai, Javier? No, simplemente nos pasáis las fechas. ¿Las fechas de qué? De los eventos. Están pasadas, ¿no? Sí, en la convocatoria. Ay, que sí, que tienes razón, perdona. Sí, perdón. Vale. Informazio puntuan ez badago honen inguruko pregunterik. Urrengo puntura pasatuko ginateke, galdezkeak, idatziz ez dugu SB jaso, bapatekorik ez dakit dagoan. Bai, Ibon? Kulturretzean edo galdera bera. Hau da, artezkariaren txostenean aipatzen dira musika eskolan egon diren reparo edo dena delakoak, reparo ez observazioak edo ezak da egon diren, eta zer dela eta egon diren. Hemen aipatzen dira batean fiskalizazio gabeko diru laguntzak eman diela, pixkat azaltzeko hori. Orain ezin bada, bidaltzeko gero. Hemen agertzen dana, bidaltzeko. Bidaldu edo urrengo batzordean. Hombre, bidaltzen behar zu, hobetuz, urrengo batzordea da, hilabete bat barru. Todo se va alargando del tiempo. Besterik ez badago, amaitutzat emango dugu gaurko batzordea. Eskerrik asko.